elkartea. Beste urtebetez renovatu dugu akordio hau eta espero dugu askotan elkarrekin egotea. Batik badutzako elkarlan honek gauza asko jartzen dizkigu burura eta batik baloreak. Elkarlanean jartzen ditugu gurago zergatik, badutzako auzolana ezinbesteko ezena historian Orrizako Errubi taldea dentzat ere nik uste gai garrantzitsu bat izan dela. Konpromisoa nola ez, talde lana, guzti hori eta nola ez esfortzua, bai rugbian eta guretzako ezinbestekoak direnak elkarbanatzen ditugulako, ezta. Momentu hauetan badakigu, garai honetan ere ontzeate gurekin eta guain ez dira inon garai honak eta hortzarete ere babesten eta bultzada bat ematen, Orriz Errubiari eta kirolari, garrantzitsuena da, hori oso eskertzen da. Bi arlotan eratu dugu kluba, bat arlo ejekutiboa, administratiboa, hor garegu, bakarrik kirol arloa pixkat ez ezagun eitzen zaigunai, baina kirola maite dugunak. Eta beste aldetik, kirol zuzendaritzan, jokalari horiek, entrenatzaileek, horiek kirol ardura hartzen dutenak, eta kirol erabaki hartzen dut. Talde honek, objektibo batzuk jarri ditu, eta lehenengotako objektiboak izan da ilusioa berreskuratzea, bai taldeen, bai kluben eta bai kanpoko afizioarekiko azkenen. Gu bak azkenen gure limitazio zeintzu diren, baina lehenengo helburutakoa iazko urtea horretzea. Gero datorrela, baina lehenengo urteko horretzea. Aurten fitxaketa onak indikigula, eta honek egin behar diguna da lehenengo taldei kalia handien eman behar digu, baina gutzako nik uste garrantzitsuna dela etxeko jendei hasteko lehenengo taldea hilotzeko pausu natural bat edukitzea, ez izateko hain gorra lehenengo taldea hilotzeko pausu hori, eta talde bezala aurra seitzen lagundu behar digute. Guain arte 5 jokalari berri ekarri ditugu. Badeno Álvarez Sondo, Jerónimo Albertario, Fernando López, bi hauek datozte Frantzin jokatzetik, Prodosen, gero eta Julen Goia, eta Unai Lasa datoztela Mauro jokatzetio, eta gero dau Valentín Cruz, apertura, jokalari hau dator Argentinatio, Pukara taldetio. Proiektu oso politu bat aurkeztu ziguten, aurkeztu digute guztioi, eta nik uste berriz alde batea utzuten genuen bide hori ondo eraikitzen hasi gehala, proiektu oso polipioa da hola, eta aurten gauza politik eiteko dana alde daukula. Orduan, jarraiko gaitu zuen, eta nik uste irrifarren bateo gehiago emango izkizuela aurten.